Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Segideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Arren eskatzen dizugu jauna, gauza egin gaitzazula, Kristo piztueraren garaipena hotsegiteko. Beraren bidez, eman bai dizkiguzu zure goiko ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Sinistedun guztiak bat ziren, bihotzez eta gogoz, eta inork ere ez zuen esaten zeukana berea zuenik. Guztiena zuten. Apostoluek aginpide handiz egiten zuten Jesus jaunaren piztueraren aitormena, eta jendeak oso estimatuak zituen guztiak. Etzen behartsurik haien artean, izan ere, lurrik edo etxerik zeukatenek saldu egiten zituzten, eta salmentaren ordaina apostoluen esku jartzen zuten, eta bakoitzari behar zuena ematen zitzaion. Horrela egin zuen Josek, apostoluek Bernabe, hau da, adore emaile, deitu zutenak, lebitarra zen eta jaiotzez txipretarra. Soro bat zeukan eta saldurik dirua ekarri eta apostoluen esku utzi zuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zion Nikodemori, benetan diozut, ezin du inork jainkoaren erreinua ikusi, berriro jaiotzen ez bada. Nikodemok galdetu zion, nola jaio daiteke norbait, ordurako zaharra izanik? Sartu ote daiteke amaren sabelean eta berriz jaio? Jesusek erantzun zion, benetan diozut, ez harritu, berriro jaio behar duzuela, esan dizuedalako. Haizeak edonondik jotzen du, eta entzuten duzu haren hotsa, baina ez dakizu nondik datorren, ez nora dijoan. Gauza bera gertatzen da espiritutik jaio denarekin. Nikodemok galdetu zion, nola gerta daiteke hori? Jesusek erantzun, zu maixu zera Israelen eta ez dakizu hori. Benetan diozut, guk dakiguna esaten dugu eta ikusi duguna aitortzen, baina zuek ez duzue gure aitormena onartzen. Nik lurreko gauzak esatean sinisten ez baduzue, nola sinistuko dituzue zerukoak esatean. Ez da inor zerura igo, zerutik jetxizena baino. Jesuk gizonaren semea, eta Moisesek basagortuan brontzezko sugea jaso zuen bezala, halaxe izan behar du jasoa gizonaren semea. Harengan sinisten duten guztiek betiko bizia izan dezaten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek erakutsitako evangelioan, Jesusek hotsegindako evangelioan badaude bi dimentsio ezinbestekoak. Eta evangelioan argitzen ditugu
izugarrizko, esan genezake, konseju onak, oso aholku onak, bai gure bizitza pertsonalerako, norberak bere buruan, esan genezake, baita gure bizitza sozialerako, gure eguneroko bizitzarako konseju zoragarriak aurki ditzazkegu evangelioan. Elkar maitatzetik hasi, eta elkarri laguntzea, besteekin konprensiboak izatea, barkatzearen garrantzia, gorrotorik ez eukitzearena, gauza asko, esan genezake, eta ezinbestekoak ditugunak gure eguneroko bizitzarako. Baina hortan bakarra geldituko bagina, hau da, dimentsio hortan bakarra geldituko bagina, ahaztuz bigarren dimentsioa, hau da, betiko bizia, dimentsio sobrenaturala, jangoikoaren salbazioa, horietanak ahaztuko bagenitu, murriztuko ginuke Jesusen evangelioa erabat desitxuratuz. Baina aldiz, kontrakoa egingo bagino, hau da, bakarra betiko bizia, gauza sobrenaturalak, sakramentuak, ahaztuz mundu hontako dimentsioa, gure eguneroko bizitzan eta Jesusek emandako aholku guzti horiek alde batera utziz, edo gutxietsiz, baita ere, erabat desitxuratuko ginuke evangelioa. Hau da, bi dimentsioak ezinbestekoak ditugu. Egia da, ezberdinak direla, eta bereiztu ditzazkegula. Baino ez inolaz ere separatu. Hau da, bik bat eginda daude, edo lotuta daude, oso erlazionatuta daude, eta ezinbestekoak ditugu biak. Horregatik gaurkoan, evangelioan Jesusek Nikodemori, atzokoaren jarraipena dugu, gaurko evangelioa, eta esaten dio nola gizonaren semea jasoa izango dan, hau da, profezia bat egiten du Jesusek, oraindikan bere heriotza baino lehenago hizketan ari baita gaurko evangelio hontan, eta esaten dio gertatuko dena. Eta jasoa izango dela, harengan sinisten duten guztiek betiko bizia izan dezaten. Hau da, betiko bizia ezinbestekoa da Jesusen erakutsietan. Baina aldi berean ikusten dugu lehenengo irakurgaian, apostoluen eginen liburutik entzun dugun irakurgaian, Lukasek nola kontatzen digun, ze nolako giro edarra sortu zen aurreneko kristauen artean. Badakigu, Jesusek nahi zuela gure ezaugarria, kristauen ezaugarria, elkar maitatzea izatea. Hau da, Jesusek esaten zien behar nahi zuela, bestek kristauak ikustean esatea, begira nola maite duten elkar. Eta horrek ere erakartzen du ikustea, pertsona batzuk beti elkarri laguntzen, elkar maitatzen, eta gure maitasuna ez da mugatu behar Jesusek alera erakutsi zigun bakar-bakarra kristau direnei, baizik eta pertsona guztiak maitatzen saiatu beharra daukagu, Jesus jaunak erakutsi digun bezala. Horregatik, Jesusek erakutsitako gura oraindikan berri-berria zegoenez, lehenengo kristau elkarte haiek inal guztik egiten zituzten, batzuk besteai laguntzen. Horregatik esaten digu Lukasek, denak bat zirela, bihotzez eta gogoz, eta haien artean ez zegoela behartsurik. Eta jende askok zeuzkaten gauzak eta saldu besteei laguntzeko. Garai hartan pertsona bat, gaixorik baldin bazegoan, edo indarrik ez baldin bazegoan lanerako, edo edadean aurrera zijolako eta bakarrik baldin bazegoan, ez zuen modurik apenas bizitzeko. Eta ibili bezuen eskean edo auskalo nola kristauen artean ez zen horrela gertatzen. Eta baitere laguntzen zioten kristauak ez zirenei behartsurik ez zegoen haien artean. Hau da, justizia soziala bilatzen zuten lehenengo kristau haiek. Ezinbestekoa zen gizarteko giroa eta gizartea justoa izatea. Danak saiatzen ziren bakoitzak altzuen egiten, bere lana egiten, bere gauzak aportatzen, baina kontutan izan da baita ere beste batzuk ezin zutela eta haiek ere ez zuela inongo premiarik pasatu behar. Oso polita da hori ulertzea guk ere eta saiatzea bi dimentsio horiek beti bihotzean edukitzea. Ezinbestekoa dugu. Eta jangoikoari hoxe eskatzen diogu. Bai dimentsio
sobrenaturala eta betiko bizia ezinbestekoa bai dugu, eta mundu hontan ez gera betiko geldituko, baina baita ere mundu hontakoa, evangelioan ezinbestekoa deguna. Eta gure eskariak egingo ditugu orain, eskatuko dugu, bereziki, egun hauetan egunero bezala, koronavirus gaitza sufritzen ari diren guztien alde. Eskatuko dugu baita ere gu guztion alde. Eta guztion artean, guztiok parte har dezagula zuhurtasunez, arduraz, pandemia hau gainditu ahal izateko. Ezinbestekoa dugu, danok prudentzia handikin jokatzea, etxean geldituz, beste gana ez gerturatuz, batzuk igual kutsatuta egon daiteke jakin gabe, eta horregatik ardura handikin jokatzen saiatu beharra daukagu. Eta guk kristauok baita ere gaineko guztiekin gaineko guztiekin batera, inar guztiak egin behar ditugu, elkarren artean, denon artean gainditu ahal izateko. Baita ere gure hildakoak gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Mutrikuko Justina Basurko Amutxastegi, bere heriotzaren urte hurrenean, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Iguzu jauna, Pasko misterioak ospatzean, beti zure poza senti dezagula, gure salbazioa berriz ere gertatzen baita, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osana, Osana, Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datatorrena. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik,
hau nere odolaren kaliza data, itun berrita betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldian aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esnada apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna, gure otoitzak, sakramentu hauetan parte hartzeak gure bizitzarako indarra eman dezaigun eta betiereko zorionak lor ditzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guzialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Regina Celi, letare, alleluia. Quia quem meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia.
Aleluia!